Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan egiten diren oinarrizko eragiketak, batuketak eta kenketak matrizen artean. Horretarako daukagu A matrizea, B matrizea eta alde batetik kalkulatuko dugu bien arteko batuketa eta ondoren bien arteko genketa. Bueno, hor txartu hau jarrita C jartzen du eta guz daukagu inolako zerik B izango litzateke. Perfecto. Lehenik eta behin oso argi izan behar dugu, eta aurreko bideoan komentatzen genuen zelan kalkulatu dimentsioak, kasu honetan dimentsioak kalkulatzeko oratu. Lehenik eta behin zenbat ilara, kasu honetan bakoitzean bi ilara daude, beraz esango jarriko nuke bi eta bi, eta ondoren zenbat zutabe. Oratu zutabeak, etxeetan eta erabiltzen dira, eta beti dira betik gora, edo goitik bera. Beraz, bi bider iru, bi bider iru. Fijatzen bagara, bi matrize hauek aman komunean daukate dimentsioak. Eta hau ez da kasualitatea. Matrizeekin batuketak edo kenketak egin nahi ditugunean, derrigorrezkoa da haien dimentsioak berdin-berdinak izatea. Bai lerro kopurua, bai zutabe kopurua. B izango balitz bi bider lau edo bat bider iru, listo. Ezingo genuke inolako eragiketarik egin. Beraz, beharrezkoa da biek dimentsio berdinak izatea. Lehenik eta behin, bien arteko batuketa egingo dugu. Hemen jarri ditut, lehenengo A matrizea, ematen dugunen berdina, eta B matrizea, eta behan idatzi ditut dimentsioak, ez da beharrezkoa, baina da ikusteko. Da zuek ikusteko, lortzen dugun matrize berria, bi matrize batzen ditugunean, bere dimentsioak berdin-berdinak izango direla. Hau da, bi bider iru daukagun matrizea, hau baita izango da, bi bider iru. Zergaitik jarraitut kolorez berdinak? Zuek jakiteko lehenengo ilaran eta lehenengo zutabean dagoen elementu hau batu beharko dugu, zergaitik batuketa bat dagoelako, batu behar dugu bigarren matrizeko lehenengo ilaran eta lehenengo zutabean dagoen honekin. Beraz, jarriko genuke hemen, bat, kasu honetan da, gehi minus bi, beraz da, bat, minus bi. Ze egin behar dugu, berdina, hau honekin bi gehi bat. Eta horrela joango gara, guztiekin egiten gauza berdina, iru gehi 0, hemen 0 gehi iru, bat gehi 0, eta azkenik lau gehi minus bat, hau da, lau minus bat. Eta eragiketa horiek egiten ditugunean, lortuko dugu zein den gure matrize berria. Eragiketa horietarakoan lortzen dugu minus bat, eta bakoitza ikusten zuenez, kolore jarritut bakarrik zuek jakiteko nondik datorren zenbaki bakoitza. Eta ikusten dugunez, berez ere, bi zutabe, bi lerro eta hiru zutabe. Beraz, A gehi B matrize berri hau berriz ere izango da, bi bider hiru modukoa. Orain ego dugu kenketa, plus jarri beharrean minus jarriko dugu, eta zeinuak aldatuko ditugu, eta listo. Ikusten duzuenez berdin-berdina da, baina kasu honetan kenketa jartzen dugu. Kasu honetan baita ere, kenketak egiteko dimentsio berdinak izan behar dituzte bi matrizeak, eta lortuko dugun matrize berria izango da hasierako bi matrizen dimentsio berdinekoa. Hemen bat minus minus bi, bihurtzen da bat plus bi. Eta eragiketa berdinak egiten guztiekin ikusten dugu hau geratzen zaigula, orain egin behar dugun oso bakarra da bat gehi bi, iru, bi minus bat, bat, iruken 0, iru, 0 minus iru, bat gen 0, bat, lau gehi bat, bost. Eta hori izango litzateke gure azkeneko matrizea. Geratzen bazaigu lekuren batean 0, imaginatu, biken bi 0 izango balitz, inolako arazorik gabe, jartzen dugu 0 eta listo. Matrize baten elementua 0 izan daiteke, inolako arazorik gabe.